Ameslarien banda. Mendillostailu jalea. Hartzeme nagusia, hortxe. Hartzeme txikia, hortxe. Andromeda... Kikili salda! Andromeda dirdirka ari da. Agian... mezu bat bidaltzen ari zaigu? Noski! Noski! Andromeda dirdirka ari da. Jakina, izar bat da eta. Zer nahi duzu izar batek egitea dirdir espada? Ez hasi dardarka, izar bat dirdirka ikusteagatik. Ez da ohiko dirdira. Piztu eta itzali egiten da, mezu bat bidali nahiko baligu bezala. Eta gainera, mugitzen ari da. Utzi dazu ametsen ontziko radarrean begiratzen. Ai, baizera! Argia piztu eta itzaltzen bada, eta mugitzen bada, ez da hegazkin bat izango? Zera... Bai, hegazkina da. Andromeda betiko tokian dago, eta hegazkina aurretik pasatu zaio. Baina... hegazkin handia da gero. Izar multzo oso bat eklipsatzeko bezain handia. Baizera, alarma! Jaitsi azkar gabiatik! Auskalo? Baizera non dagoen? Gabian egonda. Badakizu, astero egiten duen izar multzoen errepasoa egiten. Ziurtatu egin behar du izar bakoitza bere tokian dagoela. Bestela, urduri jartzen da. Entzun egin zaituztet, eta ez da inongo zorakeria. Izarrak desagertuko balira, ezingo genuke zeruetan nabigatu. Jakina, arrazoi osoa duzu. Baina orain umetxo batek gure laguntza behar du. Beraz, hurbildu amesgailura eta ikus dezagun zein arazo duen. Auskalo! Zirin zopa izoztua! Zer da monstro hori? Mendillostailu jale bat ematen du. Sekula ikusi dudan handiena egia esan. Mendillostailu jalea? Auskalo! Mendillostailu jaleak ume berekoien ametsetan agertzen dira. Ume txikiek ez dituzte euren jostailuak banatu nahi izaten, eta jostailu guztiak eurentzat gorde nahi izaten dituzte. Gogo hori neurrigabe hazten zaien umeei mendillostailu jaleak agertzen zaizkie. Ados, tira, nik izarrak kontatzen jarraitu behar dut. Esango didazuen nola joan zaizuen kontua mendillostailu jalearekin, bai? Baizera, geldi hortxe. Umetxoak gure laguntza behar du berehala. Bilatu altxorkutxan oroitzapenen argazki makina eta egon prest brankako txirristatik jaisteko. Auskalo, lagundu jozu. Nik ametxen ontzia odeioera hurbilduko dut. Guazen umetxoaren ametxen odeira. Mendiak lehen baino handiagoa ematen du. Bai, hala da. Handitu eta handitu egiten da. Eta ez badugu zerbait azkar egiten, odeioea hautsi egingo da. Auskalo! Eta zer egin dezakegu argazki makina batekin egoera honetan? Argazki makina berezia da hori. Hartu horko pilota hori baizera, eta atera jozu argazki bat. Azkar! Auskalo! Argazki makinak jostailu horren oroitzapen politenaren argazkia gogorarazten digu. Eta jostailuen oroitzapen politenak beti gertatzen dira partekatzen ditugunean. Auskalo!
Ora, mendiko jostailuak desagertzen hasi dira. Bai! Umetxoak ulertu egin du jostailuak partekatzea gauza ederra dela. Auskalo, ez kukurruku egin amaitu baino lehen. Abestea falta zaigu. Hala da! Baizera, abestu dezagun! Nirea, zurea da, zurea nirea. Dena partekatzea, ez alda hobea. Jostailuak banatzen, baldin baditugu. Arratsalde ederra, pasatuko dugu. Nirea, zurea da, zurea nirea. Dena partekatzea, ez alda hobea. Gozok izetetako zure poltsakada. Partekatu ezkero, goxoagoa da. Nirea, zurea da, zurea nirea. Dena partekatzea, ez alda hobea. Nirea, zurea da, zurea nirea. Dena partekatzea, ez alda hobea. Ondo lo egin, txambelin. Eskerrak dena ondo atera den. Nola ez da dena ondo aterako? Ameslarien banda gara! Auskalo! Txirristi mirristi! Begira! Izarri eskor bat! Eska ezazue gurari bat, azkar! Auskalo! Izarri eskor bat izan da, seguru? Etzen hegazkina izango. Ez horixe, izarri eskorra izan da. Arraioa, banoa kuadernoaren bila. Orain, berriz igo beharko dut gabiara izarren errepasoa egitera.